Aurten Errigorak 10 urte bete ditu. Beraz gu, ospakizun ekitaldira etorri gara 10 urte hauek ospatzera. Urte bete dituzue, zorionak, pozik ospakizun honetan. Bai, noski, 10 urte betetzea elkartasuneko nerako mugimendu batek, sekulakoa da, ez? Eta gainera, ematen du, jarraitzen dugula, gero eta gehiago onditzen, eta gogo askorekin jarraitzeko, eta, hasiak ja, begiratzen, hemendik 10 urtera zer izan nahi dugun, ez? Edo zer nahi dugun Errigorak lortzea, ez? Urrengo 10 urte hauetan. Uste dut gaur badela eguna ospatzekoa, ez? Azkenean Errigorak 10 urte guzti hauetan egindako lana ospatu beharra dago, eta aurretik ere oraindik bidean badugula lan asko egiteko, eta hor ere, gaur bildu garenak gaudela elkarlanerako gogoz. Jak eta lan handi bat egiten den, eta utxetik atera eta gauza handi bat sortu den, babesteko eta jarraitzeko. Kantu pare bat onbidatu ninduten jotzera, eta astean zehar denez posible nuen, eta hementxe nago, pixkat Errigoraren proiektu eurek esan duten bezala, lau txororen proiektu ederra pixkat bultzatzeko, eta gure aletxoa jartzeko. Oraindik utopikoa, ez? Momentu honetan aurten gaude plan estrategikoa lantzen, eta hor jakingo dugu zeintzuk izango diren urrengo proiektuak, zer izango den datorrena, ez? Baina, ni gutxienez esperantzaz ikusten dut, bai Euskararen aldetik eta bai ekoizpenaren aldetik, aurrera pauso handiak egiteko aukera daukagulako. Eta zer ematen dio Errigorak herriari eta zuri pertsonalki? Lurrari egiten zaiola ekarpena eremu askotan. Bai materialagoa dena, ekoizlei, eta bai hain ukigarria ez den zerbaiti hizkuntzari ekarpen handi bat egiten diolako Nafarroan. Hizkuntzarekiko, baizik eta elikadura burujabetza, eta azkenean ez, bertoko produktuak, bertoko hizkuntza, eta azkenean herriaren zaintza ere badela. Oso lanaren garrantzia, da gero lurra, kontsumo moduak ere bai, danetik pixkatuz nahiko proiektu izugarria da alde hortatik, ez? Oso borobila iruditzen zait, eta Mezu bat, Errigora ezagutzen ez duenak, ezagutu dezala, behingoz, 10 urte eta gero batela garaia, agerraldia ere bai, Errigoratik eratorria, eta euskaraz bizitzeko autua hartu dezatela.